Gaur, milaka gazte kaleraterako gara Bilbo zein Iruñan, gerraren eta faxismoaren aurka. Mendebaldeko oligarkiak agenda politikoa eta ekonomikoaren kontra mobilizatuko gara baita eta zabaltzen ari diren ideia erreakzionaren kontra. Beraz, gerraren eta faxismoaren kontrako euste horma bat eraikitzeko mobilizatzen gara. Eta zentzu horretan, dei egiten diegu langile klaseko antolakunde eta eragilei elkarlanerako. Aldi berean, ezker alderdi erreformisten ezintasuna eta ardura seinalatu nahiko genuke. Gerraren eta faxismoaren aurka ezinbestekoa dira langile batasuna eta borroka kulturala. Eta borroka horren lehen lerroan egongo gara gazte langileok. Gazteon artean ez delako dena despolitizazioa eta ezakintasuna eta erreakzioa. Eta erreakzio horren kontra lehen lerroan egongo gara, konpromezu guztia adierazten dugu eta horren kontra mobilizatuko gara.